Auzitegi konstituzionalak gaur hartutako erabakia beste urrats bat da Espainiako estatuak ukazioaren bidean hasitakoari, bai? Bide bat hasi zuen Espainiako estatuak, ba Kataluniako gizartearen adierazpen askatasuna ez gauzatzeko eta saihesteko. Gobernuak jarritako errekurtsoan hartuta, eskubide demokratiko bati estatuak egiten dion betoa eta ukazioa agerian uzten ari da Auzitegi Konstituzionala. Horren bestez, aurrean daukan eszenarioa nabarmena da. Botere judiziala erabat politizatua dago eta gobernuak emandako aginduak txintik esan gabe jarraitzen ari da, betetzen ari da. Azken finean, egin nahi dena hemen, da herritarrek erabakitzeko duten gaitasun hori espropiatu egin nahi da, ukatu egin nahi da, beto eskubidea jarri nahi da, horrelako gertaera eta erabakiekin, horrelako erabaki larri eta antidemokratikoekin. Herritarrek bere iritzia ematea ukatzea, demokraziaren ukazioa suposatzen duelako bere horretan. Hemen garbi ikusten da, Estatu Espainiarrean garbi ikusten da, erabakitzeko eskubidea praktikan jartzeari beldur diotela, eta horrek erakusten du Estatu Espainiarra zein ahul dagoen momentu honetan. Espainiako estatuan demokraziaren argiak ilun dauden honetan, ilun dauden bitartean, Kataluniak eta Euskal Herriak bere argi propioa behar dute. Prozesu eratzaileak abian jartzea bi herrietan. Hori da behar duguna. Gure argi propioak, gure bideak, bakoitzak bere bidea, bakoitzak bere bide eratzaileak, auto eratzaileak. Argi ikusten da, estatuak ikaragarrizko beldurra diola, Kataluniako gizarteak bere borondatea adieraztea eta bere etorkizuna berak erabakitzari. Guk pozez hartzen dugu, eta hori da gaurko agerraldian esan nahi duguna, bereziki Kataluniako gobernuak hartutako erabakia. Prozesuarekin aurrera jarraitzeari eta herritarrei ahotza emateari, beraiek herritarrei dagokien erabakitze gaitasun hori praktikara eramateko. Azken finean hori delako demokrazia eta hori delako ariketa praktiko demokratikoa. Hemen ikusten duguna da botoaren indarra eta zilegitasuna eta demokraziaren indarra alde batetik, imposizioaren eta ukazioaren aurrean. Hori da ikusten ari garena. Euskal Herriaren eta bere erabakitzeko eskubidea errekonozitzea aldarrikatzen dugunok, oso aintzat hartu behar dugu gertatzen ari dena. Azken finean, burujabetzaren sujetua gizartea baino ezin delako izan, eta gure herriak, Euskal Herriak, herritarrek direlako erabaki behar dutenak, eta beraien gure etorkizuna erabakitzeko eskubidea dugunok. Eta guztiok batera, Euskal Herriko emakume eta gizonok, indarrak biltzeko momentua da horri tamainako erantzuna emateko. Eta ezerk eta inork ezin dezake ordezkatu eskubidea eta borondate hori. Ez legeek, ez auzitegiek eta gobernuak berak ere ez. Eta ikusita egoerak duen garrantzia, ikusita bizitzen ari garen momentua, ikusten duguna da tamain erantzun horren aurrean, konstituzionalaren, Estatu Espainiarraren aurrean, tamainako erantzun bat eman beharra dagoela, artikulatu beharra dagoela, siglen gainetik, herritik, eta guztiok batera demokrazian eta erabakitze eskubidean sinisten dugunok. Azken finean, demokrazian, esan dudan bezala, sinisten dugunok. Eta hori, EH Bilduk, pentsatzen du, herritik egin behar dela, kalean egon behar garela erantzun hori emateko, baita ere, indarkeriazko erantzun bat emango
balitz. Azken finean, erabakitze eskubidearen, ukazioaren aurrean, gu kalean egongo garelako, Kataluniako gizarteari gure elkartasuna adieraziz, eta erabakitze eskubidean demokrazian sinisten dugunok, ba gure eskubideak defendatuz, bultzatuz, eta ba, ikusten dugun inposizioaren aurrean, ba, merezi den tamainako erantzun bat emanez.